Kaixo eta ongi etorri beste egun berri batera. Gaur ekainaren 27, asteartea, bi elkarrizketatu berri izanen ditugu. Batetik Patxi Urrutia, gure ohiko kolaboratzailea, eta berarekin gaurkotasuna dituen gaiak jorratuko ditugu. Eta bestetik Javi Tejedor Bengoetxea, AEKako koordinatzaileetako bat eta irakaslea, eta gurekin etorriko da AEKaren inguruko gauzak hitz egitera. Baina beti bezala, goazen lehenengo betiko edukiarekin. Guazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1784ean, Frantziako iraultza, Maximilien Robespierre atxilotu zuten 17.000 iraultzaren etsaien exekuzioa sustatu zuelako. Urte batzuk geroago, 1905ean, Potemkin korazatuaren mutina hasi zen. Egun berean, baina 1985ean, Grapok Publio Cordon enpresaria baitu zuen Zaragozan. Eta bukatzeko, 2008an, Ibarretxe lehendakariaren herri galdeketa egiteko lege proiektuak boto bakar bateko aldearekin Eusko Legebiltzarraren onespena jaso zuen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Lehen hezkuntzako 171 ikaslek aurren parte hartzea sustatzen duen gobernuserako bidaia komikiaren aurkezpen antzestuan parte hartu dute. Ultzama kampusaren baitan Tafallako Silo Zaharra etxe bizitzetarako birgaituko da eta Ronoz Mugairiko bidezainen etxeak adinakoentzako egokituko dira. Landarte 2023ko kultur sorkuntza garaikideko 5 prozesu hartuko ditu Nafarroko landa eremuetako herrietan. Iruñe herriko zezenketarik ez sareak zezenketarik gabeko San Ferminak aldarrikatu dituzte. Dagoeneko ezagutzen aldira uztailaren 23an Iruñeko hauteskunde mailetan arituko direnak. Posta bidezko botoa determinantea izango dela ohartarazi du EH Bilduk. Baztango jauregi zarrea dorreak ateak ireki ditu. Erratzuko San Pedro bestak bihar hasiko dira eguerdiko 12an botako den altxaferoarekin. Donestebeko bestak bihar arratsaldeko 8 botako den txupinazoarekin hasiko dira igandera bitarte, besta egitarau zabala prestatu dute herrian. Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, nekazari nafarrek 13,5 milioi euro jasoko dituzte lehorteak eta harri-jasak eragindako kalteengatik. Agroseguruak 34.000 hektaretatik gora ditu kaltetuta urfaltagatik eta 16.000 hektaretatik gora txingorragatik. Hori da Nafarroan konpentsazio gehien banatuko den ekitaldietako bat. Lehorteak eragindako ezbeharren parteak jasotzen dira oraindik. Argazki nagusian, PSN, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdietako ordezkariak negoziazio mailan eseri ziren atzo. Titularrean, gobernuko kideek blokeoa hautsi dute, baina Geroa Baik bere eskumenak mantentzea defendatu du. Aurretik izandako desadostasunen ondoren, 3 alderdien lehen bilera eginen da. Alderdiek gobernu programa negoziatzen ari dira. PSNek Castejonko udal elkartea desegin du alkatetza UPNeri emateagatik. Alboko albistetan lehenik gobernuak elikagaien bezaren ezabapena luzatzen du. Bestetik, igandean itotako biak Iruñeko bizilagunak ziren. Eta jarraian, gizaki helburu elkarteak 1.200 pertsona tratatu ditu 2022an adikzioengatik eta alkoholaren eta kanabisaren kontsumoaren normalizazioaz ohartarazi du. Bestalde, Volkswagen Nafarroak 12 milioi inbertsioarekin hasi du elektrifikazioa. Azkenik, udalak ukatu egin du Gurutzaren plazan zuhaitzak masiboki moztea. Eta futbolean, Nafarroako kirolak osasuna babesten du. Diario de Navarrako titularrean, Proiektu Hombrek Nafarroan alkohol eta kanabisaren abusua normalizatzen dela ohartarazten du. Emakumeak arreten 20% dira, baina ahulago iristen dira. Beheko argazkian, ikasle talde batek Patxi Mangado arkitektoaren azalpenak jasotzen ditu Tafallako Siloaren barruan. Ultzamako nazioarteko kampuseko arkitekturako ikasleen kasu praktikoa da hau.
Eskuineko albistetan politikan negoziatzeko programa motak PSN eta Geroa Bairen aurka ere borrokatzen du. Behan, igandean itotakoak Iruñeko eta Melidako bizilagunak ziren. Eta bukatzeko, gazte bat atxilotu dute Mutiloako jaietan beste bati erasotzeagatik. Garako titularrean, SMH-ek dioenez, 300 pertsona itotzear salbatzea ez da legez kanpokoa. Italiak jarritako salaketaren aurrean, Isa Egiguren itsas salbamenduko kideak naiz irratian adierazi du lekuko deserosoak direla. Ez gaituztela Mediterraneoan nahi. Bestetik, Zaldibarren beste hondamendi bat saiesteko neurriak eskatu dizkiote lakuari. Argazki nagusiko titularrean, estatuaren indarkeriari buruzko egia osoa eskatzen dute biktimek. Egiari Zor Fundazioak torturaren aurkako nazioarteko eguna ospatzeko ekitaldia egin zuen atzo Donostian, eta lakuako gobernuak eguna ez ospatzeko egindako justifikazioa kritikatu zuen. Eskuinean goian, Geroa Bairen eta PSN-eren arteko bilerak ez du desadostasunik izten. Beherago, Putinek guan herri ejertzitoa edo Bielorrusia aukeratzeko aukera eskaintzen dio. Eta amaitzeko kulturan Jaioi Kusamaren unibertsoa da nagusi Guggenheimen. Berriaren titular nagusian, Kriminologiaren Euskal Institutuak irekita dauka oraindik torturaren ikerketa. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 187 biktima gehiago identifikatu dituzte 2017tik, eta 4.119 erregistratu dituzte guztira hegoaldean. Testigantzei sinesgarritasuna ematearen inportantzia nabarmendu dute adituek. Argazki nagusian, tropikotik katilloetara. Eta amaitzeko goian Geroa Bai gobernua eratzeko negoziazioetara itzuli da. Behan, 10 urtean 123 handitu da drogaren kontsumoa munduan NBR-en arabera. Zaldibarren bukatuz zabortegian segurtasuna bermatzeko exigitu diote Jaurlaritzari. Eta Euskal Herria Irratian berri nagusian, Nafarroako bertso eskoletako hiztun berriak aztertuko ditu saritutako ikerketa proiektuak. Bertso zale elkartea eta Euskara Bidearen arteko hitzarmenaren baitan, Nafarroako bertsolaritza ikertzeko deialdia jarri zuen elkarteak martxan pasaden apirilean. Bestetik, herri Sanferminen bazkaria eginen dute uztailaren 10ean. Txartelak Nabarreriako Mesonen, Carmen Karrikako herrikon eta Katakraken daude salgai. Bazkaria Oplazan izanen da 3 eta 12 eurotan daude salgai. Bukatzeko, indarkeriarik gabeko komunikazioari buruzko haurrentzako tailerra gaur goizean liburutegi nagusian. Kaixo eta ongi etorri lehenengo gaurko elkarrizketara, gaurkoan Patxi Urrutia gure kolaboratzailea gurekin daukagu. Arratsaldeon, Patxi, Baita zuri ere. Ongi etorri, zer moduz? Mil esker, bueno, beti bezala nahiko ongi. Hobeto, Gainera ez? egun polite dutego eta oin estorri naiz, freskura goxo. Orain oporren esperoan, ez? Bueno, oporrak luzeak izaten ditugu normalean jubilatuak, ez? Baina, bueno, bai. Hora, jende guztia, bueno, dena gelditzen da Iruñan eta Iruña herrian egun hauetan, osea, egun horien esperoan, bai. Bai. Orain titular bat irakurriko dizut, bale? Belokek dioenez, esaten zuen, berriro general egingo nioke Galindori. Bai, volvería a extender al general Galindo sin duda. Galindo denek dakigu nortzen, Galindo zen torturatzaile bezala oso ezaguna izan zen militar bat, Guardia Zibilaren buru, horren kurrikuluma ikeatzeko modukoa da, eta, bueno, pues, atzo, normalean Belok ministro izan baino lehen, juie edo abokatu moderno edo ireki bat zen, baina, bueno, dirudienez geroztik aldatu egin dela, eta, bueno, pues, orain modan jartzen ari da gero eta gehiago, PSOE-rekin torturatzaile izandakoak beren aurpegia atera egiten dutela publikoki, arrotasunez beraiek torturatzaile izan direla erakusteko. Pues hoxe beran gertatu zen ere Mikel Zabaltzaren kasuan, eta bueno, ja, kasu okerrena, ikeragarriena da Lasata Zabalarena, bueno, dena diri ikeragarriak Lasata Zabalarena eta Galindo hortzegoen barnean sartuta, ez?
Eta, bueno, pues, ez inork galdeketa bat egin, ez dute atxilotu, ez dute aztertu, ikertu, ze demonio pastu zen, horrek ez du import. Bakarrik importu hemen, beraien interesak edo politikarien koldarkeriak dute bakarrik balio gure tartean, eta hau ere da hemen gertatzen dena, eta gehien lotsatu beharko gintuena izan zen, nola zenbait jende, orain dela urte batzuk eta bere aktibitatea bere segitzen zuenean, pues hemen zauden teorian bakezale amorrato batzuk, egun guzia etaren kontra izienak eta biztartean ere, ezker abertzalearen kontra zuten guziare egiten zuten, ez? Beraiek ziren bakezale, beraiek bizitzaren balio ikeragarria zen, hemen ez zuenak ongi salatu eta salatzen atentatuak edo ezin zuen aurrera egin, eta hori ikusten ditugu jende horiek berak isili daudela horrelako gauza gertatzen direnean. Orai hor dute denare eremu osoa salaketak egiteko eta gainera oso lan erresa dute, zerrengatik beraiek aitortu dute, beraiek torturatzaileak izan zirela, ez? Eta hori isili bazterrean sartuak barren, eta hor duzu zenarro adibidez, zeben larretxe, hainbertze bazakien horrek, biziaren balioari buruz, horzu autobideko bozera maileare horrela, Koldo Martínez, bere tertulietan eta, egun guzieta izen atratzen zela, ezkerra bertzale atratzen zela, nola arrotzen zen hor bazakien dena, eta gainera ia zeiz potoloak erraten altzituen bilatzen aritzen zen, ez? Eta errateko nola politikariak eta koldarkeria gehienetan edo askotan edo gehiagizkoetan nahasi egiten dira, ez? Uste dut hau salatzeko da zergatik horrei azken boladan ministro ohiak hasi dire horri gauzoi buruz hitz egiten normaltasun osoz deus gertatu ez paliz bezala. Lehenguan ere bi militar haundi horari ziren azaltzen nola Mikel Zabalzaren kasuan nola kentzen zioten, ura ematen zioten, nola itotzen zuten, nola deseritzotzen zuten, baina nik eragarriko gaina, modu traketxean oso gogorra ez, eta nik nahi dut hemen salatu behin eta berriz ere eginen dut, orai eta lehen denak delitua dizirela eta orai eta lehen zer gertatzen da hemen. Zer eri da paste, aitzaki horrekin, nola eskuina heldu den denek orai eskuinaren aldean, eskuine babestera edo hor disimulatzera edo ez agertu. Zer dire egun guzia bildu baztertu nahirik eta fatxak aurrera patzen. Akusten dugu zer gertatzen den, belok bezala norbetek ikusiko balu oraiko belok eta hori dela 20 urteko belok, diferentzia txiki bat badago edo txiki bat baino gehiago ere badago, baina, gaurko egunean denek nahi dute boxen inguruan egon eta boxen burua botoak bete eta ez da gizet, eta denak ari dire hor salbuespen batzuk, beti bezala, baina denak ari dire alfombra gorri betzupatzen box ibiltzeko horti barna ez. Ni uste dut oso kezkagarria da zergatik horrelako gaietan justiziaren aldarrikapena beharrezkoa izango zen. Lehendabiziko gauza, justizia, argitasuna, delituik eza, gero negoziatu, gero kusiko dugu nola, baina gaia jorratu. Baina nola ustean aldituzu hiltzaileak aldarrikatzen dutela bere hilketa, utzi deus egin gabe, inolako galderarik gabe, deus gabe. Baina hau zer da, eta horrengatik nik uste dut okerren aurreko momentuan daukagun arazoa hundiena da boxen babesa, boxek duen babesa, gizartean hartzen ari den babesa. Ikeragarrizkoa da, eta hau badakigu nolakoak diren, gero eta gehiago okerrera hemendik urte batzutara edo hilabete batzutara kusiko dugunen emaitzak. Sartuko dire leku guzietan, lortutako hainbertze lege eta aurrera pausu batzuk lortu bat ditugu, hori dena jan egingo dituzte ez. Horrengatik oso kezkagarria da, begirazazu, adibidez detailetxo bat. Horai ari dire negoziatzen hemen Nafarroan, Nafar gobernua izan daitekena edo, bi hiru talde, ari dire hor ezabitatzen. Ez diete entzun, nolabait ere ari direla puntu bat eztabaidatzen zein eta hor izango zen, zenolako politika adosten duten boxen kontra egiteko, fascismoaren kontra egiteko. Ez box, 3 letra horiek, ez fascismoa delakotz, 3 letra horien gibelian gordetzen dena. Eta horren kontra
egin beharko zen lana, pues badirudi ez diela kezkatzen. Ez dute sinesten hoi datorrela, baina datorrena oso gogorra izango da zalantzarik gabe. Hori da ez, Vox orain Nafarroako parlamentuan, gobernuan sartuko da, ez? Bai, parlamentuan sartuko da, bai, karo. Bai, baina horrak ez die kezkatzen die Bildu, ez doi. Eta Bilduk zerbait bali madu demokratikoki zer den irakursi du. Eta azkeneko boladan oraindik eta asko zera gehiago hartu dituen hainbeste erabakita aurrera pausuta. Eta baina da, ezkertiarra da, soziala, eta hauek nahi dutena da fascismoa, eta fascismoa da ideioren kontrakoa. Baina harritzekoa da, hiru talde horietan, ez dagoela lehenengo puntu bezala nola borrokatu fascismoaren kontra. Eta hoi ordainduko dugu. Gainera, ongi ordaintzeko tenorea torriko da. Zalantzarik gabe, zerengatik, fatxak behar dute denbora pixket hartzeko, beraiek ez dakite xuxen non dabiltzan, baina pixket asentatuko direnean, hasiko direa, oraindik askoz ere okerrago. Eta, klaro, zu biltzen duzu norbait, eta ez pasaitzu duz pasten, pues oraindik eta erresago. Hori da gauza da orain delitua onartzeak ekartzen duela barkamena edo... Bai, lehenik onartzea eta errekonozitzea eta aztertzea. Ez da aztertu egin, orain. Pues egin dute, baina ez da delitu, hoi da, erraten bat dezala ez hor, xori bat hil genuen, eta horren torriko zezbizu ekologistak eta zerbait salatu eginen dute. Baina bertzeik, deus ere, jende direnez ez dago problemiak eta, gauza hau bezalako gertakizunak ere bat ditugu gaurko egunean. Personak ez dute inolako baliorik. Hori da ez etorkinen kontuekin gertatzen ari dela, hiltzen ari direla eta berdin du. Bai, hortzen duzu gauza argiena, ez? Hemen, zer nahi bagara, denak ongi ditugu, modernoak, ez da izen bat gauz gehiago bagara. Eta horrari gara hiltzen Afrikarrak ogi puske baten bila dabiltzalako. Beraiek egin duten delitu bakarra da ogi bila ibiltzea. Eta ikeragarrizko gauza da, zengatik ikusi ditugu untzi bat hor uretara gandera, eta, zazpireun, zortzireun, irureun, laureun, inork ez da izan bai jende, baina ehunka persona hil egin dire, desagertu egin dire. Hoietariko honin salbatzen altziren eta salbatzeko aukerak izan ziren. Baina, etzieten kasurik egin, zerengatik, hemen 1000 itotzen badire berze 1000 ere etorriko direnak, ez? Baina, non dago demokrata hoien bizitzaren balioa, non dara personen ganako errespetua, horiek denak baztertuak dire gure gizartean. Eta ikaragarria da, baina hala da, eta nola uzten ditugu bada jende horiek hiltzen, nola, inolako kezkarik arazorik gabe, ari gara gero erraten, kontrabandista zikin batzuk ari direla horiek pasten ez, kontrabandistak ez dire horren errudunak, kontrabandista baino lehen badago bertze pausu bat, eta hori da gobernuek egiten dutena. Eta, azken boladan ere zabaldu eginda, zer gertatzen ari dena da, estatuak, Europar estatuak eta ari direla, hainbertze diru ematen Mediterraneo bazterrian dauden herrialdei, babesteko, beraien muga babesteko Afrikarren gandik. Eta, zer pasten da bada, Afrikarrek ez dutela eskubiderik bizitzeko, edo ze demonio jokatzen ari gara, ze nolako filosofiarekin. Telebistan eta sartzen dizkigute, ideia batzuk nona hasten duten dena, baina guk argi izan behar dugu, bai lengua, bai hilketen salaketan, eta baita hemen ere bertzi hilketa honen salaketan buru belarri aritu behar dugula. Ezin dugu utzi gure gizartea horrela usteltzen, eta horrei usteltzen ari da, eta gainera momentu unten nik uste dut argi ikusten dela, eta gaurkoa oraindik hori handitzen ari da. Eta etorkizunak ez dakigun oraino eramango gaituen, baina, hor dugu hor eta hobe mugitzen bagara, eta errespetuz Afrikarrak ere, bidezazu, Europan edo Ipar Ameriketan dirua badago eta aberastasuna badago, ez da beraiek listo izan ziren beraiek ebasten aurreratu zirenak. Eta horrengatik, beraien aberastasuna ez dator bere lanagatik, baizik eta, momentu batean, aukera zegoenean lapurtzen hobeki saiatu zirenak, ez? Eta hoide daukaguna gure tartean, porque zertan dut nik Afrikar bate baino eskubide gehiago,
zer, lurrean hemen zerbait eskubidere beharko nuela, eta beraiek zertaz ez. Zertaz ez, zer bi hemen sortuen izelako, eta beraiek baina horrek zer egiten du desberdin. Zertako ez ditugu gauza bertzen modu betera antolatzen, ja denek hemen bizitzeko modua nola izan dezakegun, eta nola aurrera pausoak egiten alko genituzke gizarte zoriontsu bat, gizarte demokratiko bat izateko, baina dirua markatzen du eta diruaren gibelean edo diruaren usaina sumatzen dutelek hemen eskura duten, podore eskura dutenek, dena usteltzen da, denak eztanda egiten du. Hori da, ez azken finean aberatsen eta pobreen kontua da, eta gainera, adibidez, Aita Mari itsasontziarekin zigortu nahi dute, ez, orain? Bai, ikusi dut hemen, gainera, zaude nola, por incumplimiento del reglamento de seguridad, osea, que 300 persona, edo 400 persona, edo 500, hil egin dire untzi batean edu zireleko baldintza okerren eta beren bizi arriskatzen, eta arriskatzen eta nola gainera, gehienak hil dire pesazu arriskatu duten, eta, por de seguridad, baina zuek zerra izate, zer da, hau, osea, norbait hil, eta oino erran hiltzen ari delaik ere, oraindik lehen herriberan egiten zutelaik norbait hiltzen zelaik eta sertzen zelaik berarekin, gero egiten zuten atera eta pateatu, zagopetan erpatu, le hemos pateau, erten zuten gero, le hemos enterrau y le hemos pateau. Pues hori ere holako zerbait da, inolako errespeturi, personari, deuseri, horrelako gauzak erratea Europar moderno zibilizatu honetan, karagarria. Gure ikusten badugu eta aztertzen badugu lasaitasunez gure inguruan gertatzen ari dena, izitzeko moduan egon beharko genuke. Eta gauza bera gertatzen da ez, orain adibidez Bermeoko alkatearekin gertatu dena, antidopina ez duela gainditu eta dimititu duela, eta orain emakume bat sartu da. Bai, baina ezke larria da, zeren ikusti izen bat duzu berriak egun horietan, 2 egunez, ETB-en lehendabiziko berria, Bermeoko alkatea Moskorra harpatu dute eta ez da gizer. Eta eguardian berriz, eta txaldean berriz, eta erderazkoan, eta euskarazkoan. Lehenian hor, venga, eta gero jakin dugu, hori denbora pixkete, PNV-ko alkate bat, horrela antidopilare harpatu ziotela, eta ez zuen inorako informazio hori zabadut, inork ez du kasu hori ezagutzen, baina nola erabiltzen den edabideak, nola erabiltzen diren ikusteko modurik ederrexena edo garbiena izan daiteke adibidez gertakizun hau. Segunta nork egiten dituen delituak, badute izen bat edo beste izen bat, eta gehien bat badute zafraldi bat edo beste zafraldi bat, baina dena ikusteke dago, segunta nork egiten duen, ez? Lehen ertentzena herri batean moskortuek bestetan, bai aberatsa eta bai pobrea, eta aberatsa pobrea hurbiltzen zenean, eike pesau, eta aberatsa etortzen zenean, oik humor. Horrelako zerbait ere, segunta nork egiten duen gauza bat, gauza hori okerra da edo gauza hori normala da. Gero PNV-rekin jarraituz badago Alfredo de Miguel izena duena, 8 urteko kartzela zigorra betetzea eskatu diotela, eta Bai, ustelkeri kasu bat. Ez du beteko, ez? Begirazazu, azken boladan, gertatzen ari zaigu, inbertze politikari epaituak, epaituak gutxi batzu bakarrik, baina kasu horietan ere, kartzelara ez dire sartzen. Eta hori ikusten ari gara, epaiketa unten, hori dela epaiketa ebazpena hartua dela, hori dela ez da izen bat hilebete, eta horreindik ez da deuspastu, eta atzo agertzen zen berriz, azkeneko deialdi izeten aldela, baina, gertatzen ari den gauza da, politikariek eta aberatsak ez direla kartzelera gaten. Badituzte beren lege arauak eta beraien zirrikituak edo harpatzen dituzte, baina pobreak gaten dire kartzelera, aberatsak ez dire gaten kartzelera, eta hor Arabako 3 PNV-ko buru izan dira, zigortuak izan direnak, ustelkeri kasu batzutan murgilduta zeudelako, eta hor, orai de Miguel barnera sartu beharko luke, eta urte mordoa du gainera han barnean egoteko, ez? Eta horrelakoak ikusi ditu, atzore agertzen zen berrian Ongriñan, Andaluziako buru izandakoa, ez dela kartzelera gan beharko, badirudi Kristin kantzerra daukala. Rodrigo Ratok era ninmeleko gaixotasuna zuen, baina hori den hitzaldiak ematen Espainiar Telebistan. Zu nola patzen alduzu hemen lekzioak ematen delinkuente bati
gaia delinkuente bat, kristuin dirutza xeautu zuena, inoiz deus ordaindu ez duena. Baina hau zer da? Pues hori podere faktikoak, eta hori de Miguel unek ere egotean za tranquil, unek ez du bere zigorra beteko. Jautsiko diote ez handik hemendik, eta urrengo negoziazioa PSOEk egiten duen, PSOEk eta PNVek egingo duten urrengo negoziazio batean, horra gertuko da, de Miguel letra txiki bat zuten, de Miguel atra dela kanpora, eta ia kalean bizi dela, zeren gati, pues tripeko min pixket izan duela kotzedo, izango du arrazoi nahiko, hor hola egoteko. Orduan ere ze alderdian zauden ere finkatzen du, hori ez, kartzelan sartuko zen. Noizbait ere, epaileek normalean horiek ere podoria babesten dute, normalidez beti ikasu. Tarteke igual eskapatu egiten zaie detailetxo bat, baina eta pensazu, horiek horrelakoak balime dituzte, zein gutxi iristen diren, eta iristen direnen artean, orai errandizkizutenak, bertzia berriz, Valentziako buru izan dakoa, izena, ez etoriko izena, horre, aspaldio kanpoan dago, kantzerra zuela edo zer, baina itxure berbera, lengua itxure berbera du, eta bertzik ez tapaste. Pues hori denek eritasunak hartatzen dituzte, baina behin sakela beteta gero, eta errapatu dituztelako bertzei zentzuten gaixotasuni buruz hitz egiten. Orduan bai, aitortu, delitua, eskuak garbitu, eta kartzelan sartu. Ukatu, normalean ukatu egiten dute, azkenean frogak eta beraien artean ere, adibidez, Valentziako bi buru zirenak hor Camps eta bertzea, hor ari dira elkarri mokokan, elkarri salatzen, eta baina, beti, ematen dute, aurpei ateatzen dute hor, nola gainera eta aurrera segitzen dute. Berdin badakite, handik edo hemendik laguntza etorriko zaiela. Baina okerrena da, hoiekin horrela, baina boxekin ere berdin gertatzen ari dela. Boxekin, heldu zaiguna oso fuertea da, eta gizarte hau ez da ari konturatzen horren inguruan, eta gainera hau Europar osoko eritasuna da. Eta horrengatik hemen egon beharko genuke, edo modu batean edo bertzean hasi beharko genuke, bereziki gai hau jorratzen eta fatxak bere lekuan uzten. Hauek ez dute ez animarik, ez ideia bai behin dena txarrak. Eta hauek okertzera doaz, eta hauek persona xeatzera doaz, eta printzipio fatxak, naziak, babestera eta zabaltzera beste. Nazi batzuk orain jipoitu dute ez, tipo bat, Aranbururen kasua ditzen. Ez da, letxe hau, ikeatzeko modukoa bai, lehenguan bi lagun juntetu ziren edo gelditu ziren egoteko Mirandan. Eta nola futbol partidu bat ere bat zegoen, futbol partidu ikustera joango ziela. Eta urbildu ziren zelaira, ostatu batean zeudenean, agertu ziren fatxa nazi banda bat, eta jipoitu zituzten, baina nolako bati, Aranburu, Irungoan eski, Gipuzkoarra, buruen kristin hostia eman zioten, eta konortea galdute eraman zuten ospitalera, eta horregonda ez egiten bat egunez koman. Eta horrei erenegu edo atra dute komatik, baina, karo, azaltzen duten moduan ikusita berria, ez du deusarra nahi komatik atra izen, ez zerengatik, zautzen dugu pixketorlakoak. Eta, problema ez da hori bakarri, problema da, ez zutela ikertu zutenare, bertzegiseko pelea kallejerazko zerbait olakoa zela, poliziak ez zuen txostenik ere egin, garrantzi guztiak kendu zioten, euskalduna zen. Jipoitutakoa euskalduna zen. Eta euskaldunek Afrikarrak eta bertzen ondotik, eta nola horidik babes gehiago daukagun, horrik ez baina bertzenaz, gu ere gaude mundu hortan non personaren balioa gero eta murritxagoa den. Gainera, Liskarronen inguruan ez da asko entzun. Ez, periodikoko eskinak irakurtzen dituguna konturatu gara, baina bertze gainerakoak, horrela ari gara bizitzen einbertze egoera non, porque besazuzu gaten atxalde bat pastera noa baitere duzaizkitzu banda bat, eta gaina zuzu lekua ezagutzen, ez dakizu deus horren berririk, eta, eta, poliziaren txostena gaina, lehenengo informazioa izan zen, liskar baten ondorez norbaite golpe bat hartu zuela buruan. Eta gero ganda, baina poliziak eman zuen informazioa eta egiten ari zen ikerketa, lotsagarria zen. Baina adibidez Real Madriden gertatu zen arrazismo egoera hori entzun zen. Ja, baina eske, baina Real Madrid zen, eta gainera Real Madrid zen jipoitua. Bertzegize balin bazen, eske irri ematen ditor, kristoin denek, todos somos, nola zara izena? Vinicius. Bai, eta denak gara hau, ez da izan,
Baina zuek zer zate, lehenko komentatu genuen eski hemen ere, Valentziako entrenatzailearen jarrera bertze gisekoa, ez zen horrelako gauzak ditu. Entrenatzaile bat, rep edo ez da izintzen Valentziakoa, ari zena partidu bat eta bat batean pumpa. Gelditzen du partidua eta badoa kanpora. Ze pasten da ez? Hor, bandera ikurra fatxa bat dagoen biztertean, nik ez dut parte hartuko partidunten. Zelai duin batean arituko naiz, baina merzenaz ez. Bere aita edo bere aitetxi nazien menpe hilzuten, eta, claro, berak ez zuen onartzen faxismoaren ikur bat, baina, claro, Estatu Espainiaren ez zagun problemek, eta bat zeuden 30.000 persona hori ikusten. Baina, hoi bai da borrokatzea zintzoki, eta bertza berriz, kanpaina de propaganda eta publizitate besterik etzen izen. Ez dut erra nahi, hoi estera egin behar, eta nire lehenbizikoa horren kontra egoteko ez, baina, ikusita noiz eta nola, bertzein, amekalekutan hainbertze, aski dute begiratzea pixket zenolako baldintzetan ari direlanean etorkin hainbertze, edo bertze giseko personak, eta, eskubide osoak denek behar ditu, baina denek, eta eskubideak ez da bakarrik zu beltza zarela eta nik ez zaitut erten albeltza, ez da asko zer egia, zu persona zara eta persona bezala tratatu behar zaitut, baina ez naski futbolian ari garenean, bai lanian ari garenean, bai kalean gabiltzanean, bai gure pensamentua txikitzen dugunean, edo gure lagunekin solasien ari garen biztertean ere. Ni egon naiz futbol partiduak grabatzen, talde txiki batzutan, eta ikusi ditut nazi banderak. Eta ez dute ezer esan, eta onartu dira. Ez da pastu deus ere. Eta ez da inon ere ikusi. Baina egon badire. Egon badaude. Badituzu, bezazu zertaz ari garen eta argi dugun, ez? Horrela izan da, eta horrela gertatzen ari da, hainbeste gauzetan eta berdin erraten dizut, kusiko duzu hemendik aurrera gainera, oie gero eta gehiago izango dira. Zerengatik inork ez die neurrik jartzen, inork ez die mugik jartzen, eta hori dena pairatu beharko dugu, azkenean gainera badakizu horiek ere noren kontra oldartuko diren. Pobreen aurra, lehendabizikoz. Eta zer gertatuko da Iruñeko, Nafarroako parlamentuan Voxekin? Hor egongo dira, eta normaltasunez izango ditugu aurrean. Normaltasunez izango ditugu aurrean, eta zer egiten duten eta zer hasten diren egiten. Eta gainera nola beldur eskuinak Pepek beldurra dion Voxi, gero eta eskuinago joango dire, eta gero eta babes gehiago eskainiko diete hauei, eta kusiko duzu orai jipoiak eta jaleoak eta izaten direnean, Vox beti gibelian beti hori izango da buru belarri, azken finean zerbait ikusi bat dugu gainera, jende hauen ideologia. Uste genuen, edo uste zuten, zerbait demokratiko genuela Nafar poliziaren barruan, eta azkeneko boladan ikusi, edo komunitate autonomoko erkidegoko jenden artean, eta ikusi ditugu azken boladan greba unten nola jokatu duten, ze filosofia babestu duten, ze ideiak zabaldu dituzten, eta azken finien txantajea, eta harritu dire gainera ikusi dutelakotz, ertzainak fatxa direla, ez da izertan zeren esperoat ziren. Hoi bagenak egun guk ala zela, zergatik gu pairatzen ditugu, beraiek ez dituzte pairatzen, baina beraien eguneko jarrera zu eta egin duten lege mordaza hoi, zer da bada fatxi emandako tresna ikerarriko bat besterik. Eta hortan gaude, importantena da salatzea eta ez digutzi behar pausurik ematen. Badakigu gogorra izango dela gure borroka, hildo honetatik eraman behar dugun borroka, baina jendeak ez dezala pentsa hemen demokrazia dagoela eta hemen gauza bere kabuz konponduko direla. Hemen berriz ere borrokan hasi beharko dugu eta gogor eskuinak ikusiko du ze aukera dituen eta alduen momentuen eta alduen neurrien oldartuko da demokraziaren aurka lapurretaren alde. Beraz, patxik animatzen zaituzte botoa ematera, mesedez. Bai, orain lehendabiziko enitzen hortan pensatzen ari, baina bai hortzen ditu hauteskundeak, eta hor parte hartu zerengatik boto bat, ez da boto bat bakarrik bertze dozen momentutan bezala, boto bat faxismoaren, boto bat ezkertiar taldei, da boto bat faxismoaren kontra, eta faxismoaren kontra buru belarri egon behar dugu, beldurrik gabe.
Eta, bueno, pues, gero ikusiko dugu gero ze pasten den, baina hauek baztertu behar ditugu gure gizartetik, eta inork ez bezala pentsa, hombre, pues majoa dire, eta ez, naziek dire, eta nazi eta zitz egiten dugunean, Auschwitz behar dugu izan beti gure kopeta tartean. Hoi barneratu izan behar dugu horrelako egoerak berriz ere torri daitezkela, ez dut erten. Bueno, eta badaudela munduan hainbertze lekuten, hor dugu ikusteko Saharan gertatzen ari dena, Saharan hor daude urteak eta urteak epaiketari gabe Guantanamoan hainbertze lekutan, eta ez naski gaurko arduradunak ez diren aski zein nungo gizon gaiztuak edo nungo emakume gaiztuak. Hoi dire jende oso normala gure tartekoa direnak eta gainera gure mundu kapitalista edukatu hontan bizi direnak. Bueno, hemen utziko dugu, Patxi, mila esker, eta oporron pasa. Ez gara ikusiko, iraian arte ez dakit jubilatuko zaren, nahiz eta izan. Kontratua berritu beharko dut. Baina bai, berrituko dugu kontratua iraian. Baina oporron pasa. Bale, berdin zuri. Mila esker. Bale, zuri. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur arratsaldean urdinguneak gailenduz joango dira. Goizean, ordea, behodeiak nagusituko dira eta Kantauri isurialdean baliteke han-hemenka euri langarra egitea, bereziki goizean goiz. Alabaina, goizean, atertu eta eguerditik aurrera hodeitza saretuz joango da. Hegoaldean berriz, lehenago garbituko du eta goiz erditik aurrera eguzkitsu egongo da. Haizea iparraldetik suabi biliko da eta ez da gorabehera handirik espero temperaturan. Balio altuenak 25 gradutik behera geratuko dira. Bihar, giro eguzkitsua eta temperatura gorago. Goizean, goiz Kantauri isurialdean hodeigune batzuk agertuko badira ere, hauek desegin ostean giro eguzkitsua gailenduko da denean. Gauean, ipar partean berriro ere behodeiak ugarituz joango dira. Haizea suabi ibiliko da iparraldetik, Ebro ibarrean biziago. Temperatura maksimoak koska pare bat gorago geldituko dira eta Temperatura maksimoak koska pare bat gorago geldituko dira eta 25 gradutik ingurukoak izango dira ipar partean eta 30 gradutara gerturatuko dira Ebro ibarrean. Egun sentia, ordea, freskoagoa izango da. Ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara. Oraingoan, Javi Tejedor Bengoetxea daukagu gurekin, ongi etorri, Javi Tejedor. Eskerrik asko. Eta, AEK-ko antolatzaileetako bat, edo koordinatzaileetako bat, eta irakaslea daukagu gurekin. Zer moduz, ondo? Ongi, bai. Ondo? Bai. Eta, gurekin etorri da urrengo ikasturtean Euskaltegian aurre matrikula egiteko epea, bihar bertan ez, amaitzen delako? Bai, bihar ekainaren 28an, aurre matrikula egiteko azken eguna dugu, bai. Eta gero matrikula egin dezakegu ondoren edo? Bai, hala da, bai, hau ongi azpimarratu behar da, aurre matrikula dela, eta matrikulazio kanpaina propioa izanen da irailean, eta orduan aukera egonen da Euskaltegitan matrikulatzeko. Eta aurre matrikula merkeagoa da, edo ze... Bai, hainbat abantaila ditu, zu diozun bezala 5% deskontua, horrez gain, nahiz eta AEK datorren ikasturteako matrikula igo, ez du eraginik izanen aurre matrikulatan. Aurtengo prezioa mantenduko da, esan bezala 5% deskontua, eta epe gehiagotan ordaintzeko aukera, baita taldeak eratzeko orduan lehentasuna izango lukete aurre matrikula egin dutenek. Eta zenbat irauten du kurtso honek? 9 hilabete, gutxiago? Bai, eskaintzaren barruan denetatik badago ere, arruntena izaten da urritik ekainera. Bai, ikasturte, ohiko ikasturtea. Eta online edo presentzialki? Edo bi aukerak? Denetatik. Denetatik. AEK eskaintzen dituen aukera, online, autoikaskuntza eta aurrez aurreko taldeak. Ñabarduratxo bat, jendeak ulertzen duelako autoikaskuntza onlineekin lotzen du,
Eta hori azpimarratu nahiko nuke, online, erabat online da, hoize, plataforma bidez eta tarteko bide badago autoikaskuntza esaten dioguna, alegia. Aurrez aurreko tutoretza dira eta etxeko lana, beraz ez du zer ikusirik online modalitate horrekin. Beraz, diote, askota jendean nahazten dira autoikaskuntza ulertzen du online dela. Hori, azpimarratu du, nabardura hori egin nahi nuko. Ta naiz eta denok uste dut dakigula zer den AEK, zer da berez AEK? Bueno, alfabetatze euskalduntze koordinakundea dira gure siglek esan naia. Eta zer den AEK, galdera potoloa. Bueno, AEK sortu zen Euskal Herrian zegoen utxune bat betetzera. Herriak antolatu zituen gau eskolak, garai hartan hitz egiten gara datu baina oker espanaiz, hain urtebete edo 2 urte lehenengo gau eskola oker espanaiz Santutxun 50 urte bete zituen. Beraz, ez AEK siglakin, baina labur bilduz gau eskola mugimendu hartatik sortu zen, hau da, koordinatu beharra, bai didaktikoki, bai antolaketa aldetik, eta esan bezala gau eskola talde hortatik eta koordinatze hortatik sortu zen AEK, koka dezagun, orain dela 50 bat urte. AEK-aren misioa, esan gabe doa, euskalduntzea, alfabetatzea ere, gehien bat esango nuke euskalduntzeari dedikatzen diogula gure esfortzua, eta esan bezala, garai hartan, Euskal Herria euskaldundu beharra zuen, eta guk heldu genion misio horri. Zoritzarrez, esango nuke, oraindik AEK existitzen dela, eta kontraesankorra ematen badu ere, AEK-aren bokazioa desagertzea da, alegia. Gure misioa, hau da, Euskal Herria euskaldunduta, egongo balitz AEK desagertuko litzateke. Zoritzarrez esaten dudan bezala, helburu hortatik urrun samar gaude oraindik ere, baina gogoa eta indarra oraindik ere badugu zeregin horretan jarraitzeko. Eta non dituzue euskaltegi hauek? Euskaltegia honela izen horrekin Iruñezar euskaltegia Aldezarrean, Donibaneko euskaltegia, Burlatako euskaltegia, Berriozarko euskaltegia, baina horrek ez du esan nahi hor bakarrik eskaintzen dugunik euskalduntzea. Hau da, guk gela desplazatua deitzen ditugun horiek, txantrean, antxoainen, mutiloan, zizurren, bat edo beste hasten alzait, baina eskaintza ahalik eta zabalen egiten dugu. Gure politika da euskal hurbiltzea jendearen gana. Hau da, jendea gugana etorri beharrean gu saiatu egiten gara ahalik eta gertuen eskaintza hori egiten eta ahalik eta errezen izan dezan pertsona batek euskara ikastea. Beraz ez da beharrezkoa euskaltegi bat izatea, ez? Badaude beste zentro mota batzuk euskaraz ikasteko edo... Ez, euskaltegia ditzen diogu, gure egoitza ofizial horiei esan dezagun. Baina esan bezala, hainbat tokitan eskaintzen ditugu ikastaroak, goizez, arratsaldez, ordute ezberdinetak, eguerdian. Hada gure eskaintza, esango nuke, oso zabala dela. Eta ze adinetatik apuntatu gaitezke? AEK-an aritzeko, edo AEK-an izena emateko 16 urtetik gora, izan behar du pertson ikasleak, eta 16 urtetik hasita mugari gabeko, edo ez dago adinik. Eta baina, baditugu taldeak, helduak edo adinekoak esaten duguna, eta ikasleak izan ditu 85 urte, eta badu talde bat, gazteena izango ditu 70 eta hor segitzen dute eguneroko euskaldun. Oso ederra da, gaina asko eta asko jubilatutakoan, heldu diote euskarari, betiko hori eta ezinean ibili, eta ikasprozesuan gaina aurrera egin dute, gaur egun euskaldun osoa nuke esango, baina komunikatzeko gaitasun osoa dute,
askoren helburua zen bilobekin hitz egiteko, baina, hortik aurrera egin dute eta egun euskaldun aktiboa dira. Eta zein da erabiltzen duzuten metodologia? Gure metodologia, guk esaten diogu metodologia komunikatiboa, eta ekaren leloa da euskara praktikoa. Bi lelo horiekin zer barne bildu nahi du. Hizkuntza komunikatzeko dira. Alegia, trebetasun guztietan, ez soilik mintzamenean, jende asko haikan asko hitz egiten da. Haikan asko hitz egiten da, baina ez dira alboan uzten gainontzeko trebetasuna idazmena, mintzamena, entzumena eta lakoak. Beraz, metodologia komunikatibo horren barruan nik jende matrikulatzera etortzen denean euskaltegietara, laburtzeko eta modu grafiko batean ulertzeko beti jartzen ditut adibide, esango nuke, simple bezain argiak, nire uste apalean. Guk irakatsiko diogu jendeari, edo irakasten diogu, edo saiatzen gara irakasten, egoera komunikatibo konkretu zehaz batzuetan komunikatzen alegia. Hala, irakasten dugu ogia eskatzen. Esan nahi dut honekin. Ogia eskatzeko, nire ustez, ez da behar, ni nahi zuzara hura da, izan aditza, oso ongi, baina ni beti jartzen diot adibide hori matrikulatzera datorrenari edo ikaslei. Oso ongi, ikasi duzu izan aditza, orain eta lehen aldia. Joan zaitez okindegira edo tabernara, kaina bat eskatzera. Zer esango diogu, ni nahi zuzara hura da, oso ongi, ikasi duzu izan aditza, baina zer nahi duzu. Beraz, egoera komunikatibo zehatz hortan ze baliabide linguistikoa behar ditu. Hau da, nire ustez, aurketak, kortesia, egun, arratsalde dagokiona momentu hortan, ulertzea okindegikoari edo tabernariari zer nahi duzu, kapatza izatea esateko zer nahi duzu, kaina bat bizuritu eta pintxo bat, zen bada, isa, eskerrik asko agur. Oso modu simplean irudikatzen badut ere, uste dut ulergarria dela, hau da, egoera komunikatibo zehatz hortan, baliabide linguistiko zehatz batzuk behar dira, gramatikatik arago. Beraz, noski, egoera berdin hortan, ikasprozesuan aurrera egin ahala, ez litzateke hain simplea izanen. Eta edo beste egoera bat izan daiteke igogailuan eguraldia hitz egin. Edo atzo zer egin zenuen. Beraz, eta kuriosoa da, batez ere hasiera mailan, lehenengo egunean, edo lehenengo egunetan, lehenengo pausa izaten da, nork bere burua aurkeztea. Ni Javi naiz, bakoitza bere. Eta batzuotan ikaslek eta hirugarren pertsona edo isa pertsona nik esate, ez dagokio orain egoera honi. Beraz, modu struktural hori aditza memorizatu, ez dut esango gaizki dagoenik. Beste rekurtso edo beste baliabide bada. Baina ez da gure iparra. Gure iparra beti da komunikazioa. Eta zuk uste hori guri ikastetxetan edo ikastoletan erakusten digutela? Ze batzutan gertatzen da, ez? Ikastetxetatik kanpo kostatzen zaigula euskaraz espresatzea, ez? Bai, ez da ni eskola gaizakon iruditzen zait, baina komunikazioa ustez ardatza da. Ikastoletan eta eskoletan, esango nuke, hori ere lan hizkuntza da, baina batzutan, eta bakigu normalean erabilerarekin utxunea dagoela. Guri dagokigunez, helduen euskalduntzeari begira, hasieratik eskolak euskaraz dira, euskaltegiko batetik barrura euskara da hizkuntza bakarra, naiz eta batzutan hizkuntza jau, bai, ni joan, baina nik askotan esaten dira ikaslei, zuzentasuna ez da helburua. Ongi azalduta. Ez da helburua hasiera batean, komunikatzea da helburu.
Eta ni ikasle batek esatengo balitz, pote bat hartzen, edo, ni atzo joan nuen, ez da zuzena jakina, baina ulertu egiten da. Eta ni hori azpimarratu egiten dietikari, ulertu egiten da. Bai, beraz, hurrengo batean zuzenduko dugu hori eta zuzentasunari erreparatuko diogu. Baina gure helburua beti ere komunikazioa. Gero, noski, ikasprozesuan aurrera egin ahala, gauza batzuk kakotzen artean ezin dira onartu, kakotzen artean. Eta ze profil mota joaten da normalean ikara? Atzerritarrak, hemengo jendea? Gehiengoa hemengoa da, gero eta atzerritar edo kanpotik etorritako jendea hurbiltzen da, euskarara, uste dut horre lan egin behar dela, erakustea herri honetan, euskal herri honetan, euskara ere existitzen dela, ze batzutan realitate honen percepzioa ez dute, eta ikasleen profila Nafarroan, ez gainontzeko herrialdetan, hitz potoloak erabili gabe, baina Nafarroan oraindik ere motivazioa izaten da, esan dezagun kultural identitarioa da, nire hizkuntza da, guk egite ditugun inkestatan edo, ASBT inkestatan zergatik ikasten duzu euskara. Gehiena oraindik ere nire hizkuntza delako, hitz egin nahi dualako, nire inguruan erabili nahi dualako. Egia da ere, gero eta gehiago ikusten dela eta ikasleen profiletan eta nahietan ere titulazioa. Bai, bebi, azterketan gainditzea eta, euskaldunok egiaztatu behar dugu euskalduna garela. Bai, sistema honera dagoen bitartean. Bai egia, gero eta gehiago eskatzen dela hori, edo jendea horren bila datorrela. Egia da ere, motivazio batetik abiatuta, hau da, lehen esan dudana, identitario kulturala sentimentala, ikasprozesuan aurrera inala, badatorrela titulazioa lortzearena, oso ginik ez dut baztertzen. Eta, norbere bilbide profesionalean edo, lagungarri eta zea. Baina oraindik ere motivazio nagusia hori dela esango nuke. Gainontzeko herrialdetan, esan dezagun, administraziotik gehiago eskatzen dela titulazioa Nafarroan baino, oraindik ere, motivazio instrumental hori handiagoa da. Baina gureari dagokionez, horixe da motivazioa, beti ere, bestea baztertu gabe. Ongi etorria dira, bakoitza bere helburuarekin datorrela gurera, euskalduntzera. Eta adinari begira, ze adinetakoak izaten dira normalean? Esango nuke oso talde anitza direla adinaren aldetik. Esango nuke ere, azken urteotan batak besteko adina lexente igo dela. Hau da, euskararekiko hurbiltasuna edo interesa izan dezakena edo euskaltzale edo dena delako hori azken hamarkadatan, zorionez ere, eskolatik etortzen dira euskaldunduak. Beraz, naiz eta zera jende artearen zati handi bat horreratzen den. Baina, esango nuke, adina, nahiz hausartuko esatea bat azbesteko bat, baina, gela batean egon daiteke, hogeita gutxi urteko bat, jubilatu batekin, eta nire hori oso aberatsa iruditu zait beti, eta oso bitxia ere, ni askoz fijatzen naiz, guk egite ditugun afari, poteo, eta alakotan fama du hori ere nahiko lantzen dugula, horrekin ere azpimarratu nahiko nuke, parranda gustatzen bazaigu ere, helburua ez da parranda egitea, komunikatzea baizik, eskolatik kanpo eta inguru natural batean, hori da lehenengo helburua, elkar ezagutu, euskaldun berriak edo ikaskideak ezagutu, eta bar, eta adina zari garela eta zen asketan, ni batzutan geratzen naiz begira, talde handi bat gaudenean, zean hitza, garen adin, itxuraz, ideologiaz, eta alde guztietatik eta esatu. Ni beti izaten dut, eta oso lelo, zea erabilia da, euskarak batzen gaitu. Bai, eta denok, zea,
sintonia berean gaude euskararen inguruan. Eta oso bitxia da, oso anitza da gure ikasleria. Eta iaz pertsona asko apuntatu ziren, ohitura gorantz doa? Bai, azken urtetan gorantzako joera izan dugu, egon ziren urte batzuk non egonkortzen bat egon zen, berantzako joera ere, azken urteetan grafika gorantz doa, nahi baino motelago, eta eutsi genion krisialdi bati, pandemia eta aurretik ere, eta hainbat faktorek eragin dute hortan. Gaur egun Iruin herrian, iaz 200 piku ikasle, Nafarroan esango datu 1000 luze bat, 1500 inguru, eta Euskal Herrikoa beste 13.000 ikasle, ez nahi dute zifra potoloa dira egunerokoan, gure 100 euskaltegi eta gainontzeko tokitan eskaintzen dugu. Eguneroko lanean, 13.000 pertsonarekin lan egitea, hitz egiten gara, espektro handi bat. Eta, oso behar dugu egunerokoan. Eta badaude euskaldun berri asko, zerotik joaten direla? Edo badaude... Ni neu. Zu zara euskaldun berri? Eta duela zenbat hasi zinen euskaraz ikasten? Zango dizut, 52 urte. Ni neu, ni eskolatua izan nintzen erdaraz, eta, nire garaia erabaki nuen euskaldun behar nuela, eta euskaldun du nintzen. Nire ikaslei esate den, ni aeka produktua naiz. Eta badago jende pilo bat ez, kostatzen zaiola zerotik astea, euskara dakigulako zaila dela, hizkuntza zaienetako bat. Euskara da zaila. Ezberdina da. Ezberdina. Bai, eta barkatu azpimarratzea, oso edatua dugu euskara zaila da. Euskara zaila da. Euskara beste hizkuntza bada. Eta nik ikaslei esaten diet, nik ikasi nuen zuzerratik ez. Nik zerotik hasi nintzen, kabuz, anaiarekin, etxean, hor, eta modu serioago batean hartuta, eta hoize txipa aldaketa bat da, eta burua irekia. Ezin gara joan euskaltegira erdararen kalko bat egitea. Ez, erdara utzi alde batera, batzutan baliogarria da, baina beste askotan ez. Beraz, nik bai desmontatu nahiko nuke, euskara zaila den diskurso hori, bai, eta barkatu ez, dizizeri esaten, baina oso edatua dagoela esango nuke. Euskara zaila da, zeni zailatu nintzen eta nuen lortu, eta ni hainbatetan egon naiz euskaltegia, eta ni ere bai, eta lortu nuen. Eta ez naiz inoiz baino azkarrago, kontrakoa. Beraz, ni neu eiz eta arro esaten dut, ni aika produktua naiz. Euskaldun berria naiz, bai, modu estuan nire lagun batek beti esatu du. Beti izango gara euskaldun berriak, bai, ni euskaldun berri terminoa errebindikatzen dut. Beraz, euskaldun ikasia, euskaldun berria naiz eta oso arro nago. Naiz eta 40 edo 60 urte euskaldun berria izan, euskaldun berria naiz eta. Beraz, euskara ikastea lorgarria da. Bidaia ederra baino ederragoa da. Ikasteak motibatzen du, eta ni gobatzen du, ni esperientziatik. Ausardia, beldurrak, oztopoak, ni animatu jende, egin. Eta lehen gora bueltatuz, baina ez dut ongi egite, ez da zuzena, nik ere nuen zuzen egiten. Hori da ez, askotan gertatzen gai. Ni gobatzen du, ni euskaldun prozesuan, kalera joan, elkarrizketa bat mantendu eta gero nire repaso mentala egiten, matxuenea, zinbat hankasartze, baina honela ikasten da. Bizikleta zibiltzen eroriz ikasten dugun bezala, euskara ikasten da aukertuz. Eta euskaldun sentitzeko zuk uste euskaraz jakin behar duzula? Modu estuan hartzen badugu euskaldunitza, euskaraduna alegia, bai,
nik ez diot inori ukatuko bere sentimendua hizkuntza jakitearren. Baina bai esango niokela, euskalduntasunaren parte importante bat galtzen duela. Eta egunerokoan ari naiz, programa hau bera. Ikusten ezake euskara jakin gabe, bertso saio bat ulertzen ezake, zure kuadriarekin, eta hori igual, kritikatxoa, euskaraz dakien horrek euskaldunak behartzen ditu kakotzen artean erdaraz egitera, uste kontzientzietara ere jo behar dira. Euskalduna izan zaitezke euskalduna izan gabe, bai, bakoitzak jakingo du edo ulertuko du euskaldun izatea zer den, bai. Ni ustez, esan bezala, nik, behintzat, euskaraz baneki, nire euskalduntasunari faltako litzaioke zati handi bat osoa izateko. Baina, bueno, esan bezala, ni ez diot inori esango zer sentitu behar duen, zein den bere euskaldun izatearen sentimendua. Ni hola ikusten dut, ni ustez zerbait galtzen duzu idea horretan. Eta nola animatu genezake pertsona horiei euskaraz ikastera eta egitera? Bueno, Zaila da. ni pertsona, zaila baino motivazioan eragin beharko genuke, baina motivazioa ere landu egin behar da. Eta sartu ganez ja administrazioekin. Administrazioak zeregina handia du honetan, ez da eka edo gainontzeko euskalgintza motivazioa lantzen dugu, kanpainak egite ditugu, baina elkarlanean beharko luke honek. Hau da, motivazioa eta bar, baina baliabidea behar dira. Baliabideak, bai ekonomikoak, eta azken urteotan, Nafarroan, bueno, esan dezakegu, aurrerapen nabarmen bat egin dela diru laguntzen aldetik, oraindik ere, gure helburua da doakotasuna, gure hizkuntza ikastea doakoa behar du izan, halaxe. Naiz eta orain, bai Euskara Bideen bitartez eta udalen bitartez, nahiko ongi dago diru laguntzen afera. Baina motivazioan eragin behar da, esan bezala baliabidetan, lan eremuan eta hainbat tokitan eragin genezake. Zaila, bueno, erraza ez da. Erraza ez da, ze helduen euskalduntzea zari gara. Eta helduen egunerokotasunean euskara txertatzea ez da erraz gertatzen. Hau da, familia, lana, norbere gauzak eta beraz, ez da, egoera idealetara joan da, eta igual nire zea, burutazioa da, lan eremua euskalduntzeko nola egin genezake. Kontxo, kaso langilea jarlezake bere denboratik ordu bete demagun, baina enpresak jarlezake beste bat bere aldetik. Eragingo genuke motivazioan, seguruenik, bai. Doakotasuna dirua aurreratu gabe, hau da, ikasleak gaur egun dirua aurreratu egin behar du. Gero asistentzia betetzen badu, bueltan datorkio. Baina guk uste dugu, ez dela horrela izan behar. Bai, doakotasuna bermazdu ezagun. Sistemaz edo hitz egin genezake, edo diru laguntza emate izut dagoeneko gero beteko ez bazen, bueno, ja formula, edo ja kontu teknikoa lirateke. Baina euskal ikastari dagokionez, uste dut haindik ere bide luze bat dugula, Euskal Herriaren zati handi batek ez daki euskaraz, eta, hau da, euskaltzalea motibatu behar da? Bai. Ni beti esate dut, Euskal Herrian euskaltzale asko dago, eta euskaldun gutxi. Beraz, motivazioan eragin behar da. Esan bezala, bai mugimendu euskaltzaletik, euskalgintzatik, baita administraziotik ere eragin beharko litzateke. Eta Euskal Herritarrok, zehazki nafartarrok ereduan ikasteko joera hau igo dugula esango zenuke? Bueno, datuok hala diote. Bai, eredua oztopoak oztopo, gora doa. Bueno, uste dute
alde hortatik ere beste batzuk ere konturatu direla, gora doala, eta trabak izan dira nabarmenak. Bueno, esan gabe doa, eta hainbat tokitan, azken aburua torkidana da, Mendigorria, eta hainbat tokitan lerro bat, ereduko lerro bat irekitzeko oztopoak izan dira hemen eta han. Hau da, ez dira irekitzen, eta eremu geografikoan ere ereduaren nahia eta beharra aurrera doa. Zago nuke administraziotik lagundu baino oztopoa jarri indiela. Honekin lotu genezake, bueno, ez eskolarekin bakarrik, zonifikazioaren eragin negatiboa, bai, urtetan pairatzen ari garen zonifikazioa. Bueno, jakin dakigunez, zonifikazioak eremu horien markatzen ditu, eta Nafar herritar batek mapan bera edo gora egin ala, irabazi, baina eskubideak galdu egiten ditu. Bueno, bakigu hori irudikatzeko modua baina, uste dut oso grafikoa dela. Ni bera banoa, hemen eskubide batzu ditut, baina galtzen joaten naiz. Eta esango nuke ere beligerantzia egon dela. Oztopoak egon direla, eta uste dut realitate gordina dela, eta datuak hor daude. Esan bezala, hainbat tokitan eredua aurrera edo zea, eta atzera egin espai sistema ospetsu ura ere martxan jarri zuten, eta bueno, politiko batzuek esana, ez nik esana, eredua galgatzeko izan zela, eta ez dut ez asmatzen, hori esan egin da. Pai hori inglesa jakin behar dugu. Orduan, oztopoak oztopo, euskalgintza, eredua, eskola, aurrera guaz, nahi baino motelago, bai, eta, bueno, guk ez dugu amore bango. Eta kurtso hauetaz aparte, ematen dituzu udan barnetegiak, ez? Antolatzen dituzue. Bai, eta uda honetan, hoi bezala, barnetegia daude, Euskal Herrian baita, Ipar Euskal Herrian ere, eta normalean abitik aurrera izaten da komunikazio gaitasun minimo bat behar da. Barretegiak uztailean hasita, uztaila abuztua eta iraila erdialdera arte izanen dira. Arantzan, Foruan eta Ipar Euskal Herrian Souletin ikasteko eta ikastaro arruntak ere. Barnetegia, mota diferentetako barnetegia daude, euskalduntze barnetegiak, azterketa gainditzeko barnetegia, familia barnetegia, eta barnetegia gure jera ibiltaria, mendiz mendi eta oinez. Hau da, bueno, euskaraz gozatzeko, oporrak pasatzeko, euskara gehiago ikasteko, azterketa gainditzeko aukera ere hor dago. Hoize, maleta hartuta eta motxila hartuta eta 15 egunez euskaraz murgildu, 24 orduz egunero. Aukera ederra, aurrera pauso nabarmena, ikasprozesua aurrera pauso nabarmena egiteko aukera, euskaraz egiteko itura landu, esan bezala familia barnetegian kasu, familia asko etortzen dira, seme alabak euskaldunak, gurasoak euskaldunak, baina euskaraz egiteko iturarik ez. Eta hori pizgarri izaten da familia barnetegia, eta bat ezagututa eta bueltan zen, ederra. Hala, landu dugu, gainditu dituzte hainbat oztopo psikologikoa, ohiturak eta, orduan, barnetegien eskaintza, hortxe dago, inor informazio gehiago nahiko balu, gure euskaltegitara etor daiteke, edo eta ekaren webgunean ikusi, hor informazio guztia du, aeka.eus, irubebikoitza aeka.eus hor ditu barnetegiak eta noiz diren eta datak eta bar, edo euskaltegitara hurbilduta, atsegin handiz informatuko dugu. Eta guztiaz aparte, gero aekak antolatzen du 2 urtetan behin korrika, ez? Bai horixe, eta datorren ikasturtean korrika izanen dugu berriro ere. 23. korrika. Hori galdetu behar nizun noiz hasi zen korrika egiten, eta zer suposatu zuen honek, ez? Euskararentzat. Korrika, okertz banaiz, 23. barkatu okertze banaiz.
Beraz, 2 urtean behin, krespa naiz ere, eta uste, lehenengo biak 2 urte segidan egin ziren, baina, bueno, lan tamaina ikaragarria da. Eta, beraz, 50 piko urte luze pasa dira Leo Korrikatik. Krespa naiz, ni oso gogoan dut, eta uste duten naizela okertzen, Oñati Bilbo izan zen lehenengo korrika, eta korrika ertz batzu ditu. Euskaltegiok eta gabeskolak eta oraindik ere laguntza ekonomikoa behar dute, behar dugu, hori helburua da, euskara zabaltzearen helburua, beraz, korrika elkarrekin gozatzea euskaraz, ederra da ikustea, Iruñan, jendez gainezka, eta imaginatu da, haikideentzat niri pertsonalki txute bat da, postasuna, gogoa, aurrera egiteko, eta hoize, datorre ikasturtean korrika, bueno, jakin dakigun ez pandemia tarteko urte bat egon zen, ezin izan genuela egin, baina, bueno, zorionez, korrika berrio etorriko da, ez du gehiago esango, hori aurrerago jakingo dugu, baina bai azpimarratu nahi duela korrikarekin, korrika eka kantolatzen du, bai, korrika eka, baina korrika litzateke posible izango, herria atzean ez balego. Hau da, korrika batzordean non nahi, auzo, herri guztietan. Korrika esango nuke fenomeno soziologikoa dela Euskal Herrian. Eta, bueno, hainbat ikerketa egin dira, orain gutxi atea da, Euskal Herriko Unibertsitatea egindako ikerketa bat emaitza nola eragiten duen ritual horrek, esan dezagun, ohituretan, jendearen postasunean, bueno, korrika karrera bat baino askoz gehiago da, Euskaren aldeko korrika karrera bat, diru baliabidea lortzeari begira ere egiten dena, baina, esan bezala, auzolan erraldoi bada, osea, milaka eta milaka pertsona dago korrikaren atzean, AEK eta AEK ez dena, eta bueno, ezagutzen badu pixkat Euskal Herria auzolanerako itxura dugu, eta korrika da horren erakusgarri nabarmen bat. Eta kalkulatzen da, ez da zifratan, azken korrikatan 600.000 pertsona egon dela hor kalean. Euskal Herria ez da hain handia. Ez da dut, porcentaietara bagoaz, 3 milioi borobilduz, baldin bagara Euskal Herrian 600.000 pertsona aktiboki parte hartzea ekimen batean, oso esanguratsua. Esango nuke, gehien batzen gaituen ekitaldia dela, bai Euskal Herrian. Ideologia, jatorri eta pentsakera ezberdinetako jendea gauza beraren inguruan mobilizatzen da. Eta hori ilusionagarria bada ere, oso garrantzitsutzat ere jotzen dut. Gero AEKak ere antolatzen ditu mintza praktikak, ez? Zertan dutzen? Bai. Bueno, gu hain zuzen ere orain berrikuntzen artean gure eskaintzan, Iruña herriari dagokionez, mintza taldeak eskaintzen dugu, hobekuntza, azterketa gainditzeko zebat, ega edo bebi azterketa gainditzeko eskaintza egiten dugu, baina gero guk hori ere bere biziko garrantzia ematen diogu. Bueno, praktika jarduerak, AEK hainbat funtzio betetzen ditu. AEK ez da soilik eskolak ematen dituen euskaltegi bat. Hainbat zerbitzu dugu, itzulpegintza, normalizazio planak, haize AEK, eta praktika jarduerak. Gu, Iruña herriari mugatuz, hemen hor-han proiektua dugu, urte batzuk martxan jarrita dauena, hain zuzen ere, erabilerari begirako proposamena dira. Bai, ikaslei begira, baita kanpoko euskaldun nahi begira.
egitarau paroa izaten da ikasturtean zehar, eta helburua esan bezala, edo zein euskaldun hurbil liteke ekintza horietara, edo ekitaldi horietara, baina gure ikaslei begira, gelako hormetatik harago, euskara erabiltzeko aukera, eta, adibide batzuk jartzearren, ez dira lotu, euskal kulturarekin esan dezagun batzutan, igual, hortan, euskaraz, euskara, nahi? Bueno, azkena izan da, piraguismo ikastaro bat, punto ikastaro bat, bizikleta konpontzeko tailer bat, magia poteo bat, eta bar luze bat. Orduan, hor ere apostua egiten dugu, hau da, euskara edo hizkuntzak erabiltzeko dira, gure kasuan euskara, erabili eta erabiltzeko esparrua momentuak eta aukerak eman behar ditugulakoan nago. Beno, mila esker. Horregatik zuei gomendatzeagatik. Guztia esateagatik, eta euskara sustatu behar dugu ez, eta erabiltzera animatu jendea, eta hurrengo ikasturtean haikan matrikulatzea ez? Horixe, euskaldundu nahi duen guztia, tor dadila, euskaldundu nahi duen orok bere aukera izanen du, egun kopuruan ordutegietan txandaka, hau da guk ez diogu ezeri atea izten, hurbil dadila informatzea, seguro aurkituko dugula bere egoerara edo bere beharretara egokitzen den eskaintza. Eta horixe, eta murgildu daitezela abentura honetan, eta zerotik hastekotan dagoen horri esango nioke, torri, probatu, ikusi, eta bidai zoragarri honetan abiatu, eta ilusioa eta ikasteko gogoa baldin baduzu, ez zalantzarik izan. Etorri eta aurrera egingo du. Mila esker, Javi. Zuei, eskerrik asko. Mila esker. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.